ンドドドドンドンドンドンキキリコン。Ο σπεονδίκο φεσταρά, εμέντο α, καπιτάνια. Gaur ondo pasako dugula, bai gauza jakina. Ai, horrelako horrika ibiltzeko, ez dut nik adina. Ui, ai, pipa bat trabeskatu, eta sortu zait zotina. Izan izun aspaldi, pipak txarrak zirela, Serafina. Guazen azkar dantzara, ai, hau txulun brilla. Francesco Moserren antzera, egingo dut esprina. Nik lehenbailen iristeko jantzi ditut patinak. Kaixo, zer moduz, oraindik ez da jende iritsi, eta momentua proposa da, momentua proposa, agur esateko zuei guztioi. Agur ongi etorri modura, eta agur adio esaten den bezala. Izan ere, gaurko honetan, azken dondon kikirikon baitugu. Baina ez zula pentsa horregatik triste hon behar dugunik. Ez da hurri eman ere. Gaur, pozpozik lagun asko etorriko delako ona, eta elkarrekin jolasean primeran pasa nahi genukelako behintzat tarte hau. Eta horretaz aparte, gure lagunak eskuzabal portatuko direlako. Esate baterako, kanpinera joateko, kaxankarri etxeak, kanpin pare hau opari dizkigu, eta kanpinera joan ezkero, derrigorrez eta legezko da kirol zertxo baita egitea, eta horretarako bizikletak, txalupa eta motorra, miner etxeak. Eta musika apur bat nahi izan ezkero, edo zuen gauzak ordenagailu baten bidez txukundu nahi izan ezkero, musikarte, beti bezala. Eta ilustrazio pixkatere behar izaten da, uda honetan eta oporretan zertxo baita irakur dezazuen, liburuak Eusko Jaurlaritzak banatzen dizkigunak. Eta gurea orain behintzat, gure lagunak itxarotea da. Ea lehen bailen izten zezkiun, eta don don kikirikon hasten dugun. Ideia polita izan dute. Gaurko festan parte hartu behar dugun, hai? Argazki ateratzea. Ideia polita. Oio, nahiko atxukun alnago argazkian ateratzeko. Ez dakit nere botak. Oso garbiniko te dauden. Hora, ardatorn eskato txatxu hori, susto ederra mango diot. Roke kapitaina, baina ze sustoa eman didazun, iaia lurrera botan hauzu. Lasain eskato, hago lasain, gaurko festa berezia dela eta eragotzita zehan aserretzea. Gaur ez aldago aserretzeri. Ez eragotzita zehan. Roke kapitaina. Bain eskato. Txipioi eta txirrak! Lanperna saltzatz! Oroitu, gaurzi, eragotzita dago azarretzea! Baina, hola garro erreta! Karra morroa saltzan! Ez du biderik ez dago! Kaixo, Erroke! Zen, gaur erneatzen? Kaixo, xiliburdi! Kariño! Zehatxe, egin azaren batzutan, Erroke. Aizu, Xilipurdi, gaurko festan nirekin dantzegin nahi zango alduzu. Bai, Erroke, bai, zoratzen gainera. Eta ze iruditzen zaizu, nahikoa dotorenagoela festan parte hartzeko. Zu beti egon gozara dotore. Ez dakin bada, botak nahikoa, txukunote ditudan. Ez daki. Zergatik ez dizkidazu bota garbitzen, Xilipurdi. Nik? Bai. Nik zuri garbitu, baina ze pintxazen duz. Bai, bai, nola ez, Erroke, bai.
baina hobeto garbitzeko. Kenitzazu botak? Kendu, baina ez aldago, kendu gabe garbitzerik. Erroke, ni bezala kategoriko madama zure aurrean makurtu. Jakina, kenduko ditut. Kenduko ditut. Hemen txalde. Filip urdi? Filip... Txep urdi! Lanperna erreta! Adarrago dira zu! Oh, mamma mia! Esplendida organizzazione! Hemen dondon kikiliko neatean, persona bat jarri dute bizikletak eta jantziak zaintzeko. Prego regatzo eutxi nire bizikleta. Ne prego eta zer regatzo! Zer da traste hori? Hau ez da trasto bat. Hau, mio amiko Francesco Moserrek, utzi dit ona subito etortzeko. Ze subito da, ze subito! Otsina zapakean! Baina zer da, baina... Ma ke dice? Bota nor zeinduko du nire bizikleta? Tira, hemen Euskal Televisionen, non hai ladrone. Tutto il mondo è formidabile, tutto il mondo è fantastico, la vita è bella. La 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 la. Ai, boh, au vai della traste del rock. E tai nire patinete au. Lasai, Fermintxo, ire urte mugarako horrelako xe bat erosiko diau. Holako xia, ikuali gala. Baina etxera fina, horrelako traste batek diru asko balioko dutta guk ez daukago dirurik. Iso! Aurrak holako xe bizikleta nahi badu erosingo diau. Ta gainerak, kartoizko gurpiloiek dituen ez ez du asko balioko. Tira, zeizak aurrea. Nire gurasoek ez dute tutik eulertzen kartoizkoak. Seguru, dondon kikilikonek festara, etorri dela ziklista ospetsuren bat etorri dela. Gauza bat egingo dut, utziko dut nire patina beste ondoan, honen ondora aparkaturik, eta irtetean autografo bat eskatuko diot, iupi! Azkenean iritsi naiz, honezkero denak etorri diretan. Ni azkena, baina zer eginko diogu ba. Ez dut ustea zerretuko direnik ez, gaur festa dugunez, ju. Ene, baina, bizikletak eta padira. Oh, kirolari bakarra neu nintzela uste nuen, baina baitzera. Oh, agian, irtetzerakoan lasterketaren bat egin dezakego. Oi! Hori, hori! Honela, gustoa ematen du azken programak egitea. Beti baleude horrelakoak, hainbeste jende, eta gure lagun asko eta asko, baina lehen da bizi, zeratik ez du lista pasatzen. Poti, nona bil, Poti? Hemen. Kaixo, Jaime. Zer moduz, aspaldiko? Oso ondo. Zer moduz, guapo? Ondo esan beharko. Ezin ben etxean geratu zu ikustera etorri gabe. Jesus, ne? Hori du nori lorea. Lista pasako aldugu, Poti? Bai. Bai. Den denak etorri zarete? Bai, familie guztia. Esate baterako, Amona Martxelon? Bai. Kaixo, Jaime. Eta Madame Xilipurdi? Hau lerro dautxa da. Madame Xilipurdi etorri baldin bat da, erroke kapitein zital eta maltzur hori hemen izango duen. Jakina. Eta Xerafin eta Xerafina. Xerafina? Xerafin! Eta horiek hemen baldin maude, Italiatik etorria. Buonasera, espagetini! Ah, la vita è bella! Eta, jakina, Fermintxo? Hola, pirindola!
Dendenak etorri ditun, eh? Dena? Baina, lehen lehen da bizi, etxoidan poti bizkatxo bat. Jo Mikel, kamara bat. Zer? Zer bertatzen da, ez aldo ikusten Espaetinian dagoela, Amona Martxelon Antxe, Erroi Kapitainan, Serafin, Serafina, Fermintxo, dendenak eta nintzek ez zera gutxi duan? Baizu, errealizadoriak esan duena. Bueno, bueno, errealizadoriak esan badu oso ondo. Txalo bat kamara guztientzat, eta gure lagun teknikoentzat. Nik ezin dut. Baina ez zaidan esan potenik hemen ez ditut ikusi, ez txirri, ez mirri. Oiek beti berandu. Eta ez txiri biton, ere? Etorreko dira, ez da? Jakina, ala espero. Ala espero. Bueno, ederki, poti, nik orain lehiakideak agurtu behar izkinat, gero ikusiko behar. Bai, gerarte. Konforme, gerarte, poti. Bueno, bakarko lehiakideak agurtu behar ditugu. Lehen da bizi, eta gero laister, espero zon txirri merita txibiton etorreko direla, eta debulu zoni ere hasiera emango diogu. Lehiakideak. Kaixo, zemuz? Bondo. Nogotara zarete? Antzulakoak. Antzulakoak, antzulako, Andoni, Gaspar eta Goreti. Nori okurritu zitzaion dondon kikilikona etortzea? Narro bia, Rakeli. Rakeli okurritu zitzaion, eta bera zalda hemen? Bai, hor ikusten. Ah, eta parte hartzen ez? Ez. Andoni, ze sari eraman nahi duzue? Ifikatea eta bideoa. Hori bakarrik? Gehiago zalduzue lortuko. Bai. Balitxek ez, da? Bai. Eta neska politxonek zeizen du? Kaixo? Iratxe, kaixo? Lotsatuta iratxe. Abestuko duzu? Duzu kantatuko? Ez? Ez, lotsa egin da. Normala da gainera, eh? Gaur, hainbeste jende da hemen. Bueno, ba, antzularrak talde batetako izango zarete. Eta bestetik, hemen daukagu Joseba. Eta Joseba Oriotarren iratxoa dugu. Joan zen astean, garaile suertatu ziren Oriotarren iratxoa. Orain ikusi behar duguna, zuen artean zein salsa eta zein pika. Baina horretarako txiribiton falta denez, potien laguntza eskatu beharko. Poti! Ene. Poti eta beste laguntza lebat! Kaixo, poti. Lehen da bizi hartzatxoa orduan, erki, ba, hartzatxoa iratxeren zat. Bai, hartzatxoa iratxeren. Horixe, erki. Nor duen beste lagun hori, eh? Begira. Garbantzitoa. Erki, salsa lapika egiteko zozketa. Bai, guazen. Horren txegatuz, eh? Hori. Zozketa zakua, ekarri. Poti honek beti aurkitzen ditu bere moduko laguntzaileak. Hemen gea berriz ere. Abanti, ekarri zakutxoa. Hoiz. Estali begiak eta sartu zuen eskutxoak hemen. Itxi begiak ondo, eh? Venga, sartu. Ondo itxi. Hemen, zer da hori? Ai. Bueno, listo. Antzularrak, salsa taldekoa izango zarete, eta pika taldekoak berriz, ba, Oriotarrak izango dira, eta instantu batetan deburuzon hasi behar dugu, iruditzen bazaizu ebintzat. Kukuruku! Ze izan da hori? Kukuruku! Kukuruku! Kaixo, urtxoak. Kukuruku ari nintzen, baina ez, noski etzen oilar bat Neroni nintzen. Baina badakizue gauza bat. Hau da, nire mirri eta txiribiton esnatzeko azken sistema. Bestela ez baitira inolaz ere esnatzen. Direla, iratzargailuak, direla, mailukadak ere ez dire esnatzen. Eta kukuruku kabai? Beno, baietz uste nuen. Kukuruku! Badatoz. Gainera gauzatxo bat esan behar dizuet. Horrelakotan, kukurrukuka esnaturik, ez dira guztiz esnatzen. Nola esan nuke, sonambulo gisa nibiltzen dira. Ikusiko duzue. Nik esaten dizkidan guztiak, danak betetzen dituzte, kaso egiten didate. Beraz ez dabiltza oso sano. Ea, mirri eta txiribiton, kaixo, tira zakuak utzi bere lekutan eta... Presta zaitezte, eguna behar den bezala abiatzeko. Ikusten? Ikusten nola dane betetzen duten? Ea, orain hortzak garbitu eta guztiak jaso aurretik, mirri eta txiribiton, gimnasia pixka batekin beharko dugu, eh? Tira, gimnasia egiteko, mirri eta txiribiton, zergatik ez duzue musika apurtxo bat jartzen?
ikusiko duzuen hola, bere ala hasiko dire. Ea, mirrita txiribiton, musika pixkatxo bat ipini. Hori da, musika ipini goizero bezala, eta gimnasia klasea abiatuko dugu, mirri eta txiribiton. Guztia prest, nagiak alde batera utzi, eta gimnasia, ea! Kirikiriken, ez da gauza erraza amagez urtatzen. Kirikiriken du, dena jakiten du, kirikirikin, zelan badakik. Kirikiriko, kokoko, atxikiak esaten dio. Kirikiriko, kokoko, den-den-dena esaten dio. Pentsatzen baduzu munduan bakarrik zarela. Behin edo behin, pentsatzen baduzu munduan bakarrik zarela. Txiki poli bat duen ikikusi, zihoan bizkorki. Salto eta brinkoka, zebilela alaiki, katu batek heldu zuen etari ezini esegi. Askotan xantoza korrika, tortolika, tortolika, mantxe bizen ere bataki, txikosoki, korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen nere badaki, txizgozoki, txizgozoki. Amerika, Afrikara, tortolika gainean guazte donora. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen nere badaki, txizgozoki, txizgozoki. Egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Txuri beltza data ez du koske egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Pintxo, pintxo, gure txakurra data, pintxo, pintxo, bere txena du. Txirrita,
shanti shanti chili chili nero shanti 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 chili chili ton shanti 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 chili chili nero shanti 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 chili chili ton shanti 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 chili chili nero shanti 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 chili chili ton shanti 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 chili chili nero shanti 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 chili chili ton shanti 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 chili chili nero shanti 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 chili chili ton shanti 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 chili chili nero shanti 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 chili chili ton. Honelaxe, txerremer eta txebiton, beti bezala, zuek horrela segitzen duzue, eta gainera opor usanean, hori da honen, atena den oporrak oraindik ez dira urtza etorri, eta azken deuruzon honi ekin behar diogu. Horretarako, salsa taldean antzularrak, Andoni Azkargorta, Goreti Igartza eta Gaspar Laskurain. Eta pika taldean berriz, gaurkoan Oriotarrak, Iker Brit, Santi Elola eta Patxi Oliden. Bueno, saltzeroek aukeratu diguten gaia erreala da. Eta horri buruz, gure lehenengo galderak. Urrutiko etxe atezaina, zein taldetara joan zen errealetik? Espainolea. Espainolera, zuzen. Iñaki Alkizaren aurretik, nor izan zen errealeko lehendakari? Orbegozo. Jose Luis Orbegozo, zuzen. Non jaio da Luciano Iturrino jokaloria? Mutrikon. Mutrikon, zuzen. Zebat aldiz irabazi du Liga Txapelketa errealak? Bi aldiz. Zuzen. Izan aldu errealak sekulan kanpotar jokaleririk? Bai. Bai, zuzen. Eskulturgile famatu bat errealeko atezain izan zen, nor? Nola esan dezu? Eskulturgile famatu bat errealeko atezain izan zen, nor? Siria. Ez da Siria? Ez da. Lastima. Lastima. Demora pasada? Txilida izan zen, bertakoa. Zein izango da demokrata alderdiak estatu batuetako hauteskundeetan aurkeztuko duen hautagaia? Siria. Ez da Siria? Mikel Dukakis. Lastima. Zein da Australiako hiriburua? Sydney. Ez. Kanberra da, erantzun zuzena. Zein rock taldetan kantatzen du amatinok? Siria. Siria, noski! Eta zein egunetan ikus dezakegu Zintzinati telesaila? Igandetan. Igandetan, zuzen! Eta honela, ba, lortutakoak, zazpi puxtarri salsa taldeak. Eta pika taldea berriz, oraingoan eta lehengoan egin zuten bezala perretxikoak gaia. Eta lehenengo aldera, ze koloretako txapela du Amanita Muskariak? Gorria eta teo zuriak. Gorria eta zuria. Barka, gorria eta esan duzuna. Zuzen, ze garaitan bilditzakegu Makaltzizak? Makaltzizak urte gehiene, baina gehien batu da berrin. Zuzen, jangarri alda urritxe gorria? Ez. Ez da jangarria. Zuzen, ze koloretako esporak ditu ardagai pipak? Ardagai pipak zuriak. Ez, esporak, ardagai pipak. Ardagai pipak. Marroiak, lastima. Zein tokitan aurki daitezke neguan ontxobeltzak? Zaila da aurkitzea. Siria, noski, zaila da aurkitzea, Siria. Etxai estenaren beste izen bat esango aldi guzu? Zerrena? Etxai estena, beste izen bat ez nola ezagutzen den? Etxai esten? Bai. Etxai zakil. Etxai zakil. Zuzen, nola du izena Bilboko zezen plazak? Motxo. Motxo? Ez. Bista alegre. Lastima. Ze ekipotan jokatzen du liga Gullit Holandar jokalariak? Gullit Holandar jokalariak ze ekipotan jokatzen du liga? Italiko Milanen. Milanen, zuzen! Zein egunetan ikus dezakegu Telechip telesaila? Telechip.
Aztertetan? Ez. Aste azkenean? Ez. Aste lehenetan? Oste unetan, lastima! Zein programatan eta azken galdera da ikus dezakegu Ana Aizpiri gure lankidea? Zein programa aurkezten du? Ana Aizpiri? Teleberri hola? Teleberri? Ez da, Teleberri? Munduan zehar. Eta honela, pika taldeak, ba, sei puxtarri lortu dizkigu oraingo honetan, eta uste du gainera galdera baten etzen duela oso konforme, ezta? Esporak zuriak edo marroia gote ziren, gure ustez marroia ziren, ikusiko dugu gero. Eta orain bai, orain gazteon txanda dugu, eta bai Xanti, eta bai Goretirena, biok ala biok zenbakia aukeratu dizkigute, eta horri ekin behar dugu. Denbora! Lastima, azkeneko falta zitzaizuen, 9 × 8 = 8, zati lau, 2, 9 × 2 = 7. Baina sei puxtarri saltsa taldearen zat. Ez da bat ere gaizki, orain dainoak saltsa lortu dituen agamairu baitira, eta pikakoek berriz orain zemakiak, beste hainbeste. Denbora. Bai, gizona, bai, 1, 2 eta 3, 10 puxtarri. Hirurak atera dizkidute ondo pika taldekoek, eta orain berriz aurtxoak zuen txanda. Eta lehendabizi Andoni, zeurea, pertsonaia batzu erakutsiko dizkizu, eta zuk zein herritakoak diren esan beharko diguzu. Beraz, denbora. Demora? Artaxo. Artaxo? Zerbait falta da? Bueno, gaur azken eguna izaki. Artaxo nada, baina azken eguna izaki 10 puxtarri zuretzat. Artaxo nazen, Nafarroko herri horretakoak, baina 10 puxtarri, txaltza taldearen. Zede montre. Gaur, bazter guztian hastu behar ditugu eta puxtarri abanatu. Ea, beste imeste egiten duen Ikerrek. Zuk ere, personaia batzu izango dituzu eta zein herritakoak diren. Denbora?
Erroibar? Erroibar tarrak aldira, bai noski, Nafarroko Erroibarrekoak dira personaia horiek. Amar buskare gehiago, tira taldea bertzat. Gauzak nahasi xamarra dauzkagu hemen, puxtarri dezente banatu ditugu, baina orain dardaroskopioa. Nerbioak aplakatzeko, animo Andoni. Lasai, motel bani beste aukera badukak eta. Segi. Osta da baino, amar buztari saltza taldearen zat. Iker, atorona, eta ea nola dabilkianik dardaroskopioa. Velozidadea, amar puxtarri gehiago, pika taldearen zat. Eta honela, puxtarriak, hogeita amairu puxtarri dauzka salsak, eta hogeita amasei berriz pikak. Guztionekin, gero gure azken foruan ikusi beharko, amaos puxtarriak nola doazen, eta zertan diren gure lehiakideak. Baina lehen da bizit txirremen eta txibiton zehondo zabiltzaten, ezta? Kaixi erroke, mutur beltz! Apa moña! Begira, Fermintxo ze gauza bikaina ditugun gaurko ospatzeko. Begira! Xerafin! Zer, txiriton? Haurtzu izote diegun tarta eskeniko, bai? Bai, noski horretarako gaude hemen, ez da? Nahi aldu zuen tartari! Bai! Bai, tori ba! Tori ba, itia, tori! Beti bezain astapistol gure txirri mirri eta txiribiton.
Baina, deuluzon azken atalari ekin behar diogu orain, eta hainbeste jende etorri da gaur, hemen leku berri honetan egingo dugu gainera. Kanpina aipatu dugu programaren hasiera-hasieran, eta kanpinean derrigorrez egin behar izaten dena, askotan jakiten ez delako, eta beste askotan, denbora eta ganorarik izaten ez delako, arrautze frijituak egin. Arrautzeak frijitu, jan eta ontzia garbitu gaur, salsa eta pika biok ala biok egin beharko duzuena. Eta presto ikusten zaituzte denez, bat, bi eta rau! Alto, ene, zerukoa, haze limpiezak askarra india zuena, eh? Ne. Etorra, aiker. Bueno, beraz, pika taldea irabazle, hori otarrak, eta guzti hauekin, ama ospustare gehiago, noski! Galtze txarra, aldo, gazue hori otarrega da, hori egin ez, eta berroi eta amala opustarri gehiago, joan zen astean zen justenak, ba, guztira oso kerrezpa naiz, 105 puxtarri, pika taldea lortu dituenak. Eta salsarrak... Andoni, zue berriz, bueno, tira, lehenengo puxtarri bagarri euskazue, baina 93 puxtarri. Biok ala biok, apustua idatzi emaluzue, kendu, hau emendik, estorro besterik ez duiten da. Apustua idatzi, sekretua da, eman buelta lasai, eta hor apustuan egingo dut. Zertatuko da? Euskaro.
Ikustagun, salsa taldeak zeba bustarri gehiago dituen. 8 bakarrik apustu ditu, 41 bustarri beraz. Eta pika taldeakoak, bustarri bakarra. Hori, hori, zur jokatzea. Bueno, ba, 106 bustarri. Sariak zeintzu izango diren, gero erabakiko dugu zein sari nahi dituzuen, eta lehen esan bezala, hemen dauzkagun sari guzti hauek, nire atzean daudenak eta beste, hainbeste, guztiak banatuko dizkizu. Hau izan baita, azken finean, gure azken deuluzon. Amona Barcelon, eta Poti, eta Roque, eta Xilipurdi, eta Xerafina, eta Xerafin, eta Fermincho. Baina zaudete gendik, bestela apurtuko duzu de sofa, kontxo. Marka txibia, hain posi, eguneketa. Noski, gaur azkeneko dondon kikilik onduguta. Bai, jauna, gustatu golitzai dake, beti, azkeneko dondon kikilik hori xatea. Baina, Mirri, hori ez da posible. Bai, mira, horrela, beti, denak etorriko liateke, Poti eta Moña. Baina ez dugu lertzen, Mirri, egunero dondon kikilikon, azkeneko dondon kikilikon balitz, inoiz elitzateke dondon kikilikonik izango. Se? Eso se tontokeria esaten ari aiz. Hala da, Mirri. Azkeneko horrek esan nahi du, gaur dela azkenekoa, eta hurrengo astean ez girela telebizten egongo. Baina, ni ere eskolan gelako azkenekoa ninduen, eta hurrengo egunean beti ere joaten ninduen. Mirri, horrek ez du zer ikusirik. Gaur azkenekoa da, eta kito, eta ez gara gehiago hona etorriko. Ez jauna, niri inork ez ere esan espadit, ezin ziteke korrela esan. Hala da, Mirri. Amona Bartzelonen gana joango nauk. Bani Potiren gana. Eta iso telefon behar du Potiren gana. Ez du ahi ba Amona Bartzelonen gana, Bani Potiren gana niak. Agur! Txiton, baldakik hau xabat. Txirrik espadok gurekin dondon kikiliko negin nahi? Gobio que ingo diegu urrengo estean, eh? Be, ba, txiribitonek espadu dondon kikilikon egin nahi. Zizere ingo duenik. Amona den gana joango nahi, zekaldetzera. Kaixo, Poti. Kaixo, Txirri. Nahi duen zerbait eta laguntzea, Poti? Ez, bere alabukatuko diat. Egunkari irakurri nahi badut? Irakurri dinat, nire esker. Ba, egona diortxe lasai. Ez dut, Txirri nahi, lasai. Nahiago dinat, hemen, nola plantxatze duen ikusten gelditu. Zerrago, kezkatuta. Badakin amaiera da, eta... Dondon kikilikoren amaiera izango duk, baina ik beste gauza asko intzezake. Ez dakit zerrekingo te dudan. Tira, hire argitasunarekin, ehoz zer gauza intzezake. Ziur neok, zuzendari izatera iritsiko izela. Ez dut horretarako balio, Poti. Bai, ez adi apala izan. Ziur neok, hemendik urte batzutara irekin hitz egiteko, idazkariari... Baimen askatu beharko zio haula. Ehorri izan indeke nire idazkari, Poti? Tira, izuzen da hiona izango intzateke, baina ni idazkari paper guztia galduko nituzket. Gustatuko litze deke ehorri nire idazkari izatean. Tira, ikusiko zio hau. Zer nahi duk, Mirri? Ba, bisitatxo bat egitera. Horain txizan gaituk eta elkarrekin. Ba, berriz elkarrik ustera. Eta zergatik berriz. Balen elkarrekin egon garelako. Ai, bai arlotea izela, Mirri. Zer,
txirrirekin azarretu, ala? Txirrirekin azarretu ni? Ez, bera da nirekin azarretu dena. Ai, eta txiribitonekin ere azarretu, ala ez? Txiribitonekin? Hori ez da hain erraz azarretzen. Ah, mutiko azkarra, txiribiton. Eso hainbeste, eh? Eso hainbeste. Beri ideiak nik beti alde xauretik pentsatuta esaten ditu. Baina ze alproja pareak zareten. Mirri! Baina egon adikiltik! Barkatu, amuña. Oso urduri nago eta! Zergatik. Ba... Txirrek esaten duenez, ba... Gaur, azken ondon kikilikon delako, ba, burrengo astean ez garela telebistan izango berriro. Baina noski, orain porrak datoz eta... Zio, porrak eta zerra jo! Burrengo astean telebistan egotea nahi du. Mirri, baina ez zakam etxik egin eta hago geldindik, demontre. Baina, ametsak desioak dira ez da? Aixu, amoña. Zer. Zuk inoiz edo behin, ametxik egin alduzu nirekin. Bai, askotan, bai. Bai, eta nola gertzen nahi nik zure ametxetan. Mirri, demontre. Ara, ba, kontatuko diat bat. Gogoratzen nauk... Gogoratzen nauk nola egun zakar eta ilun batez. Zulo beltz batean olarin zen pikatxoiarekin jotake ikatzan iretzat ateratzen. Eta horrela ikusi nahian nauzu, nik ez du pikatxoiarekin lagegin. Ez motela golaz, nik butanoarekin, non daikoa zeukeat ondo moldatzen nahu. Banen guen, ba, ametsak desiroak izaten direnez? Tira, mirri, orain oporrak, baina, agoketitik, baina, orain oporrak datozetan. Zadiko ibele, onago lasai utzizak hori pakian. Eta zenekin gogon, zuzendariarekin hitz egitera joango naiz, orain txegaino. Mirri, oa, eta urrengoan, etorri baino lehen abisatu. Kaixo txiribiton, zer diok? Artu nahi etrauan erekin? Zeriari, zeriari. Zer, nun dituk txirri eta mirri? Asarretu inaltzeate, ez degegia izango. Ez dikela ulertzen, normala duk hori, igeztu gitz egiten eta. Ez dutela ezer jakin nahi? Ez dek horremez izango motel. Lasai hartu izango gautzak, hartu traotxoa ten eregin, eta komondeko izkiago gauzak. Ez dukela nahi terik? Poliki, poliki, lehen ere esan ian, bokagiloak altean dukela. Ez, bokagiloak ez dik indarrik ematen. Bokagiloak indarra emango balu, indartzu asko izango duke. Nik esango diat, zer egin behar duken, bokagilo horreri indarra ateratzeko. Gainera, itauken gorputzaekin, harri ikiragarriak jasoko dituk. Kriston harriak, baino, nik esan dagoa egin behar dek. Egunean, lau ordu gimnasioan izerditan. Lasai txiribiton, gauza gorrela ezartu. Etorri gari nerekin. Nek egindako egin eta egusikoek. Zen mutila jarriko aizen. Artu soka eta hasi nik egiten duen aiten. Prestaiz? Oazen ba. Zer, Maripili? Bai. Non da, zuzendaria! Ai,
itxoi, lasai, lasai. Zuzendaria guztiz okupaturik dago, guztiz lanpeturik. Berdin zait, berarekin hitz egiteko premia larria dauka. Ezin duzu bere despatxora sartu. Kontxo, enekien lampara gona moduan erabiltzitezkenik? Kendu esku hiek hortik, eh? Bai gauza barregarria. Galdik egoteko, lotxagabea. Utsi dazu bada sartzen. Beno. Galdetuko diotea zurekin hitz egin dezaken. Geldik egotiko. Barka zuzendari jauna, hor kanpoan zurekin hitz egin nahi duen gizon bat dago. Baina ez alduz ikusten ezin dudala inorekin hitz egin, esaio zu ezin dudala, bilduta nagoela. Interesa handia du zurekin hitz egiteko. Nor daba? Ez dakit. Itxura celebre xamarra du. Ez dut ezagutzen? Ezin diot kasorik egin, bota ezazu, bota ezazu. Eta noiz esango diot zurekin hitz egin dezakeela? Datorren nilean, edo be hemendik bi hilabetetara. Xartuko naiz? Berrizko nahi ikuitzen badidazu, ertzainak deituko ditut. Nik deituko ditut ertzainak, xartzen usten espadidazu. Zuzentariak ez du zurekin hitz egin nahi. Zenbat apostu hitz egin dezake dela zuzentariarekin. Ez du hitz egin nahi, bilduta dago. Nirekin hitz egingo du. Ez. Bai. Ez. Bai. Ez. Eta ez garrasirik egin. Zuzentaria lan urgente bat egiten ari da eta. Nire arazoa ere oso urgentea da eta orain hitz egin behar du berarekin. Ez, orain ez duzu berarekin hitz egin go. Noiz pa? Bezakit, hemendik bi hilabetetara edo. Hemendik bi hilabetetara? Baina txirrik ez du urrengo astean dondon kikilikon egin nahi? Eta hemendik bi hilabetetara etortzeko esaten didazu? No, orain ezin du. Orain ezin du dala? Aizu, ni mirri naiz, eta naiz munduko azkeneko golia. Ez aldut esan enuela inorekin hitz egingo. Igual sexu sexaten duzun, kontxo. Ara zondia duketa orain txaitu zurekin hitz egin behar du. Zergatik ez da urrengo gaztean dondon kikilikonik izango? Zer da din-din kolokon edo hori, niri zea jola zaituri. Ni zuzendaria naiz, eta nik esaten badut alde, alde da! Ba ni, mirri naiz, eta ez dut emendik alde egingo! Mirri! Nola ez zaitut lehenago ezagutu, baina eseri zaitez, eseri! Ez dut eseri behar! Aspaldian nuen zurekin hitz egiteko gogoa. Esan, esan, mirri! Arazo larri bat daukat! Txirriki esan dit, gaur azkeneko dondon kikilikon denez, urrengo astean dondon kikilikonik ez dela izango. Bai, ba hori horrela da eta ez da. Horrela da eta ez da, orduan ez da. Begira, arazo tekniko batzuk direla eta datorren astean ez da dondon kikilikon izango. Aizu, arazo teknikoak oso garrantzitsuak dira. Baina xerriatik ez da horrengo astean dondon kikilikon izango. Egon balda, bai, ala ez. Ez dut uste, zeren eta... Zer egin behar da horrengo astean dondon kikilikon izateko. Akaso, nigitotan ipongoren kuartel generala txikitzea lortzen baduzu, datorren astean izango da dondon kikilikon. Benetan, orduan, akaso urrengo astean dondon kikilikon ego liteke. Ikusten, txirrik ez du etxeru lertzen marekien. Bai, bai. Horain txabertan banoa, eta txirrik eta txirritori izango diet, eta nikito da nipongo horren kuartel generala joango geratzen atxikitzera. Iupi, baro agur! Eta hau izan da dena? Ha, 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 irrikitzen ari erinaiz hau dena apurtuta ikusteko. Ha, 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 ez dakit non sartuko ziren. Ha, ziurkak egin da daudela ikararen ikaraz. Deituko alditugu, eh? Bai, hori ze, deitu dizagun. Ikusi esatela nola utziko dugun txerritokio. Nikito, nipongo! Nipingo! Nikito, nipongo! Arraroa da, ez dira oso urrutibiliko, eh? Izue, ea gidoilariek badakien. Euken! Ez da ise ez, eh? Zuek idoia jarraitu eta gupakien utzi. Tia, Euken, ez atoz meserez?
Euken, tira! Euken! Zer arraio gertatzen da? Orain ere nere alda errua. Ez, begira. Nikito eta Nipongoren deika gabiltzet ez dire inondik ira azaltzen. Aien, nola azalduko dira, ba? Gaurko pasadizuen ez dute atera behar? Bada, gaurkoan derrigorre xagertu behar dute. Zue zer uste zue? Gidoiak nola nahi alda daitezkela? Bai, jaunak, gaurkoa aldatu behar dago, ez da urrengo ez den ez da donokikilikonik egongo eta... Aspera eginda naukazue, eh? Inoiz ez dezue gidoia jarraitzen. Hau dana, apurtuta ikusi arte, enaiz lasai geratuko. Aurrera jarrai hasierako gidoiarekin. Baina, petardoa jarriko dugu! Eta kabo, Nikito eta Nipongo! Asai, mirri, kontxo! Badakit Nikito eta Nipongo gure etxaiak izan direla eta nahiko maltzurrak izan direla. Baina ez didako batuko, behin baino gehiagotan haiei esker, izugarrizko farrak egin izan ditugula, eh? Baina, txiribiton! Esala esakoreatzen, zenbatetan eta nolako biurrikeriak egin diguten, Nikito eta Nipongo eta tontoloiek, tortolika lapurtzea gatik, baina... Aizue, eta gian dekoradua aldatu bagenu, txikitu ordez, euken, zergatik ez diguzue dekoradua aldatzen? Tira, ea ezer egin dezakeon. Ea! Morrika da! Lasai, hau gukenduko dugu. Txiribito lagundu nazak. Kontxo! Aizue, hemen izuarrizko zikiten du, eh? Aizue, euken! Euken, meserez, dekorau azaldatu, aldatu meserez, hemen hotzak akabatuko baituta. Zuek eskatu duzu ere egin dugu. Bai, guk eskatutakoa, baina guk leku epelago bat eskatu dugu, eh? Kontxi, aldatu iguzu dekoratua, baina leku bero batetara. Eta ez nahi bezala, suabe favorez, eh? Kontu handiz. Hau bai, leku epela, eh? Baina, aizue, balak izuz egingo duan. Horain txe bainu jantzi, eta horretara joan gona izmenea daxe. Baina zer dau? Aizue, baina Pazifikoko irletan noiztik egiten du elurra? Elurrau gidoiak eskatzen zuen. Baina guri bostako ala gidoiak zer dakarren, kontxo! Hori ez da gidoian zetorrena. Baina. Baina alda iguzu, emeserez, hemen ez daukagu onela jarritzerik eta? Favore! Elurrak enduko dizuegu, baina azkeneko aldaketa izango da. Begira euken, agintzen dizuegu elurrak enduzkero ez garela gehiago kejatuko, egitan. Ederki, kontxi, kendu elurra. Aixain txurri. Eukeni, urdai espiko bat erregatu behar zegoen. Bai. Egi esan, ez dugu ja, denbora askoan euken hemen ikusiko eta... Zergatik? Ba, azken dondon kikilikon delako gaurkoa. Eta zer? Baina mirri, ez aldik amoina Martxelonek esan gaur azten ditugula oporrak. Nik ez diat oporretara joan nahi. Egi esan, mirri, ez daukau inora joan berriko oporretara? Zergatik? Non aurkituko dugu, hau baino leku zoragarriagorik oporretan egoteko. Baldak izue gauzatxo bat. Oso gustora egongo naizela hemen oporretan. Bai, txiribiton, eta oporrak ondo azteko, kantatzen hasiko gara. Bai. Kantatezagun, zirzart! Zirzart! Notizia dakar Zirzar, soñuta zalapar Zirzar, eguzkia Berde jarri dela bar Itxuak ikusi du eguzkia berdetzen Hankamotzak horrika berria zabaltzen
mutua deia darka jendeari esaten, gorra ere tartean guztiak entzuten. Oi, ai, ai, mutia, hori dugunaika. Zirzar, zirzar, notizia dakar. Zirzar, zirzar, soñuta zalapar. Zirzar, zirzar, teguzkia, berde jarri dela bar. Futbolariak dantzan, alkapea marajan. Pilotariak behintzizta, sorriak elizan. Apaizak eta mojak pozikarri jazotzan. Da monarkikoak, errepublika gora! Oi, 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 mutila, hori dugu gainka. Zirzar, zirzar, notizia dakar. Zirzar, zirzar, soñuta zalapar. Zirzar, zirzar, eguzkia, berde jarri dela bat. Txiribiton, beti kanpeon. Amuña, Martxelon, beti alai eta on. Xilipurdin madama, Erroke kapitaina. Erroke kapitaina, Xilipurdi beraina. Txirri eta txiribiton, putz! Poti, pototi. Fermintxo oso, tramposo. Mirri, txikitxota, biurri. Mirri, mondoko paidasorik guapoena! Zera fina, emakume fina. Zera fintxo, lehialata. Txintxo! Don, don, kikilikon. Non, non? Madame Xilipurdik, burua ordez, ipurdi. Erroke kapitaina, babalorea, alajaina. Don, don, kikilikon, salsa, pika, ieso, ieso, salsa, salsa, pika, pika. Agur, don-don kikilikon. Agur, txirri, ta mirri, ta txiribiton. Eta izan zaiteztela guztiok on, esatea dagokit orain niri, baina lehen da bizi saria banatu behar ditugu. Eta saria banatzeko, ze saria aukeratu dituzu Iker? Telebista, bideoa eta bizikleta. Letxez, edarki, eh? Eta zuek, Andoni? Telebista eta liburuak. Ez da bat ere bezki. Eta hori ez aparte lehen, hasieran ikusi ditugun kanpin dendak, ifikateak, motorrak, bizikletak, guzti horiek gero zuen artean banatuko ditu, iruditzen bat zaizue. Ederki, baina bain, etxean zauten okin kumplitu behar dugu, eta joan zen astean nik galdetzen izuen, ea txirre mirre eta txiribiton, zer demoniotan zebiltzan Parisen? Erantzuna honako xe. Guarain, karate lehiaketara guaz, irabaztera, noski. Erantzuna karate txapelketan zebiltzala zen, zarantzari gabe. Eta, mesedez, Andoni, hiru postale aukeratuko izkidazu? Venga, motel, errepa hori gabe. Hiru betatik lehenengoa zein? Lehenengo honi, irratik azeta bidaliko diogu, eta lehenengoa iratze Berasaluze da. Aramaio, Arabarra. Eta Eusko Jaurlaritzak ematen dituen liburuak, Maialen Zubeldia ikaste gitarraren txat, eta Ainara Ormazabal, ba ez egin nongo tarraren, hau, ez Donostia helbidea da, baina auskalo, bueno, gero ikusiko dugu. Eta hoxe da guztia orain, agurtzea daukit niri, gaur ez dago galderarik, azken deburuzon delako, baina aldegin aurretik gauza bat egin nahi nuke, nik nire eta zuen lagunekin, urte osoan gure lagun izan direnekin, argazkitxo bat eran eduke. Zuen baimenarekin beraz,